zibersegurtasun arlo hori olatu bada eta olatu hori behardan bezala hartzea, horri behardan bezala aurre egitea hilala bizikoa da Gipuzkoako enpresentzako. Eta horregatik da horren garrantzitsua zentru bat martxan jartzea. Guk garbi ikusi genuen etorkizuna eraikiz egitasmoaren barruan zehaztu zanean ziberseguridadeari buruzko zentro bat egon behartze da bere kokadekoa Donostia izan behartzue da zadantzari gabe. Por lo tanto, tenemos el ecosistema, tenemos el conocimiento, tenemos la materia prima como para poder desarrollar este campo de actividad y es por eso por lo que, sin ningún género de dudas, pues el Ayuntamiento de San Sebastián ha querido implicarse desde el principio en este proyecto que para nosotros es muy importante. Berrikuntza zentro honek bete-betean ematen duela eta elkarlan instituzional honek bete-betean ematen dute da hain zuzen ere Donostiak daukan estrategi nagusi batean da zientzia eta berrikuntzaren hiri izatearen estrategi horretan.